Bai, entzuten da, bale. Bueno, hasingo gea, lehenbizi ondo etorri eta eskerrik asko, beste behin Amalur jardunaldietan topik aretoa ia bete dezuelako. Bestea, bigarren Alberto duela 2 aste proposatu zidan Maria aurkeztea, eta, bueno, ez duen gehiegi pentsatu behar izan, baietz esateko, aurkeztuko nuela. Eta 3 arrazoi txiki emango ditut, bata da, Maria gidari lanetan dabilela, Artikoan da Antartikoan, eta lan horrekin asko identifikatzen naizela. Bestea da, bere hitzaldi bat entzun nuela Alkizan duela urte bete. Eta honekin esan nahi dut, gu Tolosarra gea eta Tolosarrismoa ondi xamarra daukagu, baina Tolosaldean beste 28 herri daude, eta haietan ere kultura ekitaldiak antolatzen dira. Guk hemen onartzen ditugu, onartzen zaituztegu herri txikitatik zatoztenak, baina gu ere gustora onartzen gaituzte beste herri txikitara joaten garenean. Horregatik nik Maria Alkizan entzun nuen. Eta 3. arrazoia izango litzateke, emakumea delako, gaztea delako, eta euskalduna ere badelako. Eta gaztea delako esaten dut, alde batetik poza aretoa bete xamarra ikusi duzulako, Maria, eta beste aldetik pena ere bai, zerenzuk 38 urte dauzkatzu. Eta zu baino gazteagoak hemen egongo dira, 12 ardi bat bakarrik. Eta hori berez pena da. Olako gauzetan, bataz besteko adina altu xamarra izaten delako. Eta bukatzeko, bera kontatuko izkigu bere lanean nola, noiz, nola ibiltzen dan, zergatik, norentzat egiten duen lana, eta bea normalean jende artean hitz egiten oso ohituta dago, pentsatu bere lanean gidari bezala Artiko eta Antartikon paisaje txuri baten aurrean, 120 lagunei, paisaje zuri batean, inglesez gauza kontatzen dizkila. Biaje horietan jende horrek desente pagatu du. Eta gaur izango ez du aukera, koloredun aulkietan eseritako jendeari hitz egiteko doakoa, ez du inork ezer pagatu. Eta orduan, zurea dela hitza eta gurea dela zu entzuteko gogoa. Aurrea, Maria. Beno, lehenik eta behin, mila esker, Alberto, gonbidatzeagatikan, eta ze sorte izan dezun, zen oso zailaran ebarrapatzea. Alkizako hitzaldia uste 2 urte zeon ziela, nahi bila, zen normalian, hori ez, hortikan eta hemendikan ibiltzen naiz, eta etxera ni Donostikoa naiz, etxera iristen naizenean, gustatzen zait, lagunekin egotia, txakurrekin, mendian, eta naiz oso soziala egia esan. Beraz, mila esker, niretzat ohore bat da, hemen egotia. Eta, hitzaingoet pixkat, zer den nire lana, baina batez ere zer den poloetan aritzea lanian urtero batez besteko 6 hilabete. Lehenik eta behin, nik beti pentsatzen dut, ez? Zer da esploratzailea? Zer da espedizio bat? Zeintzuk izan dira beti guk jakiten ditugun espedizionarioak edo eta esploratzaileak. Poloetan, zeren mota askotarikoak dare, poloetan, nik esan dezaket, nik gehien maitatzen duana, dela Fridtjof Nansen, 19. amaierako esploratzaile polarra izan zen, gauza asko aurkitu zituen eta asko lan egin zuen zientzialari bezala. Baita ere, bakeako Nobel premioa irabazizun, beste historio batengatikan, baina, nahi baldin badezute, Nansen adibidez izan zen nire iritziz, espedizio polarra hasi zanean ez ospetsu eretanikoa. Eta gero, 16 urte zekan Amundsen txiki bat, Nansen hitzaldi bat, haitu zuen, hemen adibidez, imaginau, 16 urteko gazte bat dagoela, nire hitzaldia entzuten, asko inspiratzen diot, eta, egopoloa aurkitu zuen, benetazko, ez? Geografiko egopoloa aurkitu zuen. Irlandara juten baldin bagea, ez, adibidez Antartikan baitare, hau da, Shackleton. Shackleton, gauza asko oso txarra egin zituen,
itxasontzia ondoratu, lagun guztiak saiatu, behin eta berriro. Ikuste duzu nola, gizon hauek asko sufritze dute, normalian ez dute oso luze bizitzen, eta penuria asko jasatze dituzte. Adibidez, pixkat aurrerago, hau da Jean-Baptiste Charcot, baita ere, Belgika espedizioaren komandantia, eta adibidez, hemen gaude 20. mendian, 1921 urtean, eta pixkat gauzak eraltzatzen joazte. Baina, lau argazki hauekin, gauza bat argi eta garbi dago. Mustatxo bat eduki behar duzu, esploratzailea izateko. Gaina, señor mustatxo. Baina, bromas aparte, emakumeak ez dira normalian aritu, ez? Gauza hauetan emakumeak, beste lanpostu batzuk izan hori ditugu. Eta zorionez, gaur egun gauzak pixkat aldatu egin dira. Gaur egun, esploratzaile bat izateko, konpainia batean, normalean konpainia batean, edota organizazio batean lan egiten duzu, nire kasuan National Geographicekin egiten dut lan, National Geographic Expeditions divizioarekin, estatu batuetarikoa da, eta ze gauz motak eduki behar dituzu, zure sakelan, ez? Esate baterako, mendia, oso mendizale izan behar zea, eta mendizale ez bakarrik amorratua, baizik eta teknikoa, zeren gida bezala, edo eta zientzialariak eramaten dituzunean, zerenik ebai zientzialariak eramaten ditut, beraien historioak egiteko, bai itsas biologoak, urazpian, bai adibidez glaziologoak, bai pinguinologoak, edo eta, era askotarikoak. Orduan, mendian oso jorratu egon behar zea. Guraldi txarra dagoenean, eroso egon behar zea. Eta zodiak, hau da, itxasontzi txikiak, inflableak, oso ondo eraman behar dituzu. Beraz, itxasoan oso eroso sentitu behar zea, oso trebeduna egon behar zea, zeren normalian Antartikan eta Artikoan -10, -20 gradutara egoten gehan lanean egiten, 8 edota 9 ordu egunero, eta guraldi txarra dagoenean batzutan bat-batian gertatzen da. Han, adibidez, glaziarrak daudenez, katabatiko haizeak gertatzen dira. Katabatikoak, enaiz esplaiatuko asko, baina hitz gutxitan, esan nahi du igual 10 nudo, zera hor haize bolada normaletikan, pasatzen gara batez ere, 60 edo 80 haizetaraino, eta bapatian dazkagu 3-4 metrozko olatuak. Eta ni dazkat, ezakit, igual, 30 pertsona, lurrean, eta hortikan atera behar ditut. Zeren afaria zazpitan da. Eta gauzaiek ez di aldatzen. Bazkari 12, afaria zazpitan, eta kapitaina oso garrantzitsua izango da, baina sukaldaria garrantzitsuagoa da. Eta ez dezu, inoiz sukaldaria zerretu nahi. Batzutan, esaten dudan bezala, izotza apurtu behar dezu, hortikan joan behar zea, eta hau da, zuk gaur eguneko lanpostua. Ikuste duzuna, beti eramaten dugu, txamarrak eta waterproof izaten dira, baino normalian eroso sentitu behar zea. Eta eroso sentiarazteko bai Artikoan edo Antartikoan askotan oso mingarria da. Zuk ikusten baldin badazun ere eskua, eta bestia, baina ez da ikusten zen timoiarekin nago, kainarekin nago, ez dazka guanteak hor dazka zintzilikatuta. Zeren batzutan, kondizioak oso arriskutsuak direnean, zuk sentsibilitatea behar dezu. Eta sentsibilitatea 5 minututan galduko dut, baina nik ez ditut 5 minutu baino gehiago behar. Nik ja zodiak eraman behar dut ondarrara, eta jendea atera behar dut, eta gero ja hortikan, izotzetikan, aldudan moduan, bide bat aurkituko dut, edo apurtuko dut. Beraz, mingarria izan leike, zeren sentsibilitatea behar dut behatzetan, eta beraz, batzutan, erosotasuna ez da berezgarri bat. Baina, normalian ondo pasatzazu. Urazpian, hau beste historio bada, eta honi buruz gero hitz egingo dut, baina nire bereizgarritasuna National Geographic Expedizioetan ez da bakarrik zodiak gidatu, ez da bakarrik zientzialariak eraman eta baita ere azaldu, ze gauza gertatzen den, batez ere nik itxaspeko biologoi eta abar, bai frogatxoak, laginak,
bideoak eta abar grabatzen ditut, urazpian eta kondizio oso bereziak izaten dira beti. Eta baita ere, berriro, oso mingarriak. Hau guztia normalian Antartikan gertatzen da, Arktikora jurten baldin bat zarete, gida bezala, beste bereizitasun bat dago. Eta ikuste duzuten bezala, ez dira prismatikoak beti eraman behar dituzu, zeren zu naturalista bat zea, eta gauza guztiak ikusi nahi dituzu, baina hor ikusten duzuten gauza laranja hori pistola bada. Eta nik eramaten duan horatzakaldian, rifle bada. Kalibre 39, edota 36,5, depende zein. Baina 39ekin nahiko eroso sentitzen naiz. Eta ez dengo zergatikan sentitzen naiz 39ko kalibre dun rifle handi batekin. Hau da, gutxi gora bera, zuk jakin behar dituzun gauzak gaur egungo esploratzaile bat izateko. Eta, ez da mustatxorikan behar, ez da gizona izan behar, ez da raro dikan edo eta dirudun edo pertsona, ez dakit, berezi bat, igual berezia izatea, bai. Bai, amak arrazea emango zian hemen. Baina nik adibidez, nik asignaturak suspenditu ditut, eta matematikan normalian oso txarri izan naiz, eta naiz, hainikan. Pertsona motibatu bat izan behar zea. Pasioa eduki beharrezu, pasioa, kanpora juteko pasioa, pertsonei elkarbanatzeko eta erakusteko zetoki inkreible eta eder batzutan zauden. Eta ez baldin badakazu pasio hori, ez dezu transmitituko. Zen guk energiak nabaritzen ditugu. Eta zuk ikuste duzu, nori interesatzen zaion atal bat, eta nori ez. Interesatzen baldin bazaizu, eta pres baldin bazade, egun luzeak igaroteko itsasontzietan, nik hilabeteak igarotzen ditut itsasontzian, ez ditugu oporrikan, naiz eta igandea izan, guk lan egin behar dugu, ordutegi zehatz mehatz batzuk dazkagu, ez dugu lo asko egiten, oso nekagarria da, baina normalian talde oso polita dakagu, eta, hori, pasioa izan behar da, zeren, komplikazio asko egoten dira egunean zehar, Antartikan eta Artikoan. Eta, Antartika. Lehenik eta behin, nun dago Antartika? Eta nondikan jun gaitezke Antartikara? Antartika normalian, zu pentsa behar dezute, ura dala udaran ikusten dezute kontinentia, baina neguan volumena bikoizten egiten da, izotzez. Gauza bat argi eduki behar dugu, bai kalentamendu globalarekin eta izotz historiarekin, eta gu behar dugu izotza urtzea. Oso beharrezkoa da, bestela gazi gehiegi egon, gatz gehiegi egongo zen itxasoetan. Guk ekilibratu egin behar dugu. Eta nolak ekilibratzen du planeta? Artikoan eta Antartikan dagoen neguro, eratzen den izotza, gatz gabe, urtzen dalako udaro. Nun dago desekilibrioa, nun dago arazoa? Arazoa dago, negua berriz gertatzen denean, ez dala volumena bikoizten. Orduan geroz eta izotz gutxiago egongo da urtzeko. Eta desekilibrioa hortikan gertatzen da. Baina gu behar dugu izotza, eta behar dugu batez ere izotz guzti hori zu pentsatu volumena bikoizten egiten dela, behar dugu urtzea. Gu, ni ondo pasatzeko, baina hor dagoen ekosistema guztia, eta bai pinguinoak, bai fokak, bai baleak, eta abar, behar dute izotz guzti hori urtzea Antartikaraino iristeko. Orduan, zuk Antartikan, normalian, bi kontinentetikan juntzaitezke. Ohikoena Argentina, Ushuaiatik Drake pasajea gurutzatzen duzu, belaontzian tardatzen zu 3 pala begunez, eta motorraz, 24 ordu, 30 ordu, depende. Eta gero, baita ere, batzutan juten gea Zeelanda berritikan, edo eta Tasmania, Australiatik. Hemendikan, Zeelanda berri eta Australiatikan Ross itxasora juten gea. Eta izotz itxasoa. Ez da jende asko juten, lehen urtean jo nintzen, 2. aldiz, eta bakarrik beste itxasontzi bat zeon. Eta izotzan atrapauta geratu ginen.
oso divertigarri izan zen, zen helikoptero bat geneuzkan, eta beste itxasontzia bizita genuen, bestea, abentura interesgarria izan zen. Biologikoki oso interesgarria da, baina ez daka gut deritzegun makrofauna, zera animalia handi asko. Beraz, normalian turistak ze ikusi nahi dute, edo eta zientzialariak ze aztertu nahi dute. Hor Argentinatikan gertu dagoen peninsula deritzogu. Antartikako peninsula. Antartikako peninsula, nik esaten dio dela, nik inon ikusi ez dudan bufet handiena. Zen, bakizut esaten krill, hor kiskila antzeko krustazio txikia die. Kiskila horiek, krill, milioika iristen dira. Zeren, diatomeak eta fitoplanktona, landare txikitxoak, uretan da den landare txikitxoak eta abar, han edatzen dira, izotz azpian, izeber azpian, eta kondizio oso ona dira krill hori ara juteko eta pozik egoteko udaran zehar. Horrek zer esan nahi du? Baleak migratzen hasiko diala, fokak etorriko diala, pinguinoak etorriko diala, eta itxasegazti asko etorriko diala bakarrik toki hortan elikatzeko. Eta hor daudela ugaltzeko. Zuk pentsazazute, itxaspeko hegazki, pinguinoak hegaztia dira, itxasegaztia dira, eta itxasegaztia bakarrik, 3-4 hilabete igarotzen dute lurrean, zeren, itxasegaztia dira, urtean 8 hilabetez, itxason egongo dira, bere lagunekin, flotatzen edo eta egan egiten, elikatzen, bakarrik ugaltzeko jungo dira lurrera, kasu honetan peninsulara. Beraz, ornitologoek, egia esateko, ez dakite asko itxasegaztiei buruz, zeren bakarrik aldituzte, bakarrik ikertu ditzazkete 3-4 hilabetez urtero. Beste 8 hilabeteak zeiten duten? Auskalo. Horiateriko batzuk, albatrosa dira. Albatrosak ikaragarria dira. Ez dute, ez dakit inoiz ikusi zuten albatros bat, baina ez dute ega normala egiten. Muskuloa dazkate, baina hemen dauden, edo eta mundu oso handaren itxas, olako hegaztiak muskulo normala dazkate egaletan, eta hola egiten dute. Txantxangorriak eta enarak eta hegazti normal bezala. Baina albatrosen kasuetan, egaletan, dakateamen tendoi modukoren bat, nun klak egiten dute, ondo? Klak egiten dute, eta parapente bezala bihurtzen dute bere egala. Ez dute flipping egiten, baizik eta parapente bezala korrentekin juten dira. Eta horrela, igaro daitezke 6, 7, 8 urte. Horrek zer esan nahi du? Hegazti hauek asko bizi irauten dute. Adibidez, albatros zaharrenetariko bat, emea da, hori ez da sorpresa bat, baina 74 urte dazka. Eta oraindikan, eta batzutan ama batzuk esatute ene bada, baina oraindikan arrautzak ipintzen ditu. Oraindikan fertila da, eta oraindikan ugaltzen da. Albatrosak eta itxasegaztiak latitude horietan arro jokatu behar dute. Eta guk saiatzen garenean hauek aztertzen, eta nik laguntzen ditunean, ornitologoak eta abar, beraien kabietara juten eta abar, ze gertatzen da? Ez dute beldurrikan. Guk irla subantartikoetara iristen geranean, ondo harrapatu ditzazkezu, eta ondo trasladatu ditzazkezu toki batetik bestera, zen ez dakate beldurrikan, ez daude ohituta. Eta hori oso garrantzitsua da. Toki hauetan, bai fauna guztia, ez daka beldurrikan, eta defendatu daitezke. Eta oso garrantzitsua da hori jakitea, zeren zu gida bat zeranean, pentsatzen zu jende guztia ulertuko dula hau, baina gehienak ez dute ulertzen, eta gehiegi hurbiltzen dira. Orduan gehiegi hurbiltzen baldin bazea albatros baten gana, normalian ez zaizu ezer gertatuko. Baina albatrosak gustoko dute pinguino konkretu batekin, hortikan bere kabitxak egitea, eta batez ere,
foka batzukin. Eta foka horiek oso agresiboak dira. Eta eduki ditugu ebakuazio pare batzuk, nun jendiak ez da konturatzen, zuk ezin dezula gerturatu makrofauna edota animalian dietara jakin gabe nola edatu. Zer gertatzen da Antartikara iristen zarenean? Normalian, eguraldia olakoa izaten da, ez osona, baino eguzkia ateatzen denean, pinguinoak harrapatzen dituzu, eta nik beti esaten dut, zuek hasieran, zure lehen da biziko bidaian, Antartikan, pinguinoak izango dituzu, hor, desio handienetarikoa, beti egongo zea pinguinoetan pentsatzen, baino ni ziur nago, Antartikara bueltatuko zeatela, izotzaren gatikan. Zer gertatzen da pinguinekin? Oso interesgarria dira. Baino, hau da, la joya de la corona. Hau da, iaia pertsona guztiek ikusi nahi duten pinguino bakarra, emperadore pinguinoa. Eta egia esan oso zaila da emperadore pinguinoak ikustea. Zergatik, zeren txikitxoak, zuk ikusi dituzun papua pinguinoak, edo jentu, ingelesez, horiek guztiak asko dare, igual 1,5 milioi bikoteak dare hortikan, Antartikan. Orduan oso endadatuta daude, oso errez ikusten dituzu, beraiekin manipulazioa egitea oso errezara, oso kuriosoa dira, baina enperadoreak beste gauza bada. Enperadoreak benetazko izotzezko pinguinoak dira. Eta izotzezko bankizan, zera ez lurran, zeren izotza da, itsas izotza da, baino oso barru ipintzen dira. Eta bai txikiak eta bai helduak, kolonia handiak edatzen dituzte, baino batzutan kilometroak eta kilometroak bidaietu behar dituzu. Hor, bakarrik zientzialariak eramaten ditugu. Zeren, bai menen kontuan gatikan, batez ere, zer nolako logistika edatu behar dezun zientzialariak eramateko bizpahiru egunez Antartikan, normalian turistak ez dute gurekin etorri nahi, zeren ikuste dute zenolako movida montatzen deun, baina hau ikusteko eta batez ere aztertzeko, zientzialariak eramaten ditugu. Normalian, 2-3 alditan, Antartikan 3 hilabete zegoten naiz urtero, eta 2-3 alditan saiatzen gira juten kolonia honetara, nahiko ondo lokalizatuta dakagu kolonia hau, eta 200-300 pinguino egoten dira. Zer gertatzen da pinguino hauekin? Oso polita dira, baino ez dakate etorkizun polita. Eta zoritxarrez, helduak ez dute ondo egiten, ez dute, etorkizuna bai izutz faltagatikan, bai kolonia ez dalako asko mugitzen eta beraz urtero izotz gutxiago dagoenez, ez daka etorkizun polita. Zientzialariak esaten omen dute, uste artikulua, laizter agertuko dela, ez dakit noiz argitaratuko duten, baina uste pinguino enperadoreak desagertuko dirala 30-40 urte barne. Gazakolakoa dira. Baina pinguino hauek lehengursu batzu dazkate. Eta hau dira pinguino erregeak. Ez dira berdinak. Ikuste duzu, hau da enperadorea, nola dakaten hor partxea, hori pixkarez, laranja kolore duna, eta hau dira erregeak. Erregeak, ikuste duzuten bezala, tamainoz berdina dira, partxea askoz ere kolore duna da, eta, ikuste duzuten bezala, ez dira Antartikan bizitzen. Irla subantartikoetan bizitzen dira. Irla horiek adibidez Hego Georgia da hau, bai Malvinas edo eta Falklands, kasu honetan, ez gazadera dira, bai South Georgia edo eta Hego Georgian, ze gertatzen da han, korrientei esker, Antartikan dauden nutriente guztiak hartzen dituzte, eta aprobetxatzen dituzte, baina temperatura eta geologia, eta beraz, ekosistema osoa, desberdina da. Ahulagoa da, ez da hain zorrotza, beraz beste espezie batzuk, han jo nahi dute. Eta oso divertigarria da, zeren beti enbarkatzen nahi zenean, eta talde berri bat daukagunean barnean, beti galdetzen dute. Eta pinguinoak ikusiko ditugu, ziur zaude. Eta ni bai, ziur nago.
Ja, baina normalian gidariak esaten dute ezin dezakezula inoiz ziurtatu, ez? Animali bat ikusiko dugun ala ez, zeren hau da, benetazko bizitza, hau ez da zoologiko bat. Eta nik esateet, lasai egon pinguinoak ikusiko ditugu. Eta gero iristen gea pinguinoen koloniara. Eta gero ez pixkat urruntzen zea, eta ikustezu gehiago daudela. Eta hau da, nunca acabar. Datu interesgarri bat, zientzialariak, orain dela 30 urte bakarrik, jakin zuten, txikiak, kumeak eta helduak pinguino berdina diala. Zeren dakaten zikloa, ugaltzeko zikloa oso berezia da. Zuk normalian, beste pinguinitxoak ikuste dituzunean, kumeak, zer desberdina dira, baina zuk ikus dezakezu oso erraz ze nolako similitu dira, ze nolako antza dakaten arrekin edo eta emeekin. Baina kasu honetan, zuk ikuste duzu bakarrik, igual beste argazkian hobet ikusten da, zuk ikuste duzu bakarrik, olako, despelu txau marroi bat, ezakete inungo antzarikan, eta gainea, are gehiago, kumeak olako plumajea dakate, ia urte betez. Beraz, bi udaran zean, zientzialaria juten ziren, pinguinologoak juten ziren, eta ikusten zuten pinguinoak ez zirela aldatzen. Orduan esaten zuten, bi espezie desberdina dira. Baina ez. Eske hauek urte terdian eraldatzen dute plumajea. Pinguinoak, ikuste zuten bezala, beraien lumak guztiz eraldatu behar dituzte urtero. Oso garrantzitsua da, moltin deitzen da. Zeren gero, berriro, 8 hilabetez gutxi gora bera itxasoan egongo dira, eta ez dute inungo lurrikan ikutuko. Orduan nahiko zoragarria dira. Lurrean ez dira oberenetarikoa, eta nahiko, trompoia dira, ezakite oso ondo ibiltzen, eta barregarriak izaten dira, baina ezke beraien tokia, beraien etxea itxasoa da, ez da lurra. Eta hori kontuan eduki behar du. Bigarren animali ospetsuenetarikoa Antartikan, zetazioak. Kasa hoetan, jubartak, edo eta gaztelaniaz baiena jorobada, hemen aurkitzen dira milaka. Kontuz eduki behar dituzu, erregulazioa dazkagu, kril hartze dute, baita ere dazkate, batez besteko familiak aurkitu genuen, orain dela urte asko adibidez, jubart hauek ez direla nahasten. Zuk peninsulako zonalde batera juten baldin bazea, Pazifikora ematen den zonaldera, Hawaiitik eta Alaskatik datozen jubartak migratze dute. Baina, ez dira Atlantikoko jubartak beste aldera gurutzatzen eta viceversa. Oso interesgarria iruditu zitzaidan esan zidatenean, eta, ziurtatu zutenean ADN historiekin. Nola hartzen dituzte biopsiaz edota ADN-aren olako laginak eta bar? Ez da metodologi berririkan, da argazkia ez da ona, baina basikamente da ni, rifle batekin, eta baleari zaska ematen. Da sistema txiki bat, nun dardoarekin zu balea jotzezu, biopsia ateratzen diozu, eta ero bapatian klik sistematxo batekin, ateratzen da, eta zu berriz kolektatzen duzu olako lagina edo eta dardoa. Eta aurkitu dut, nabaritu dut, itxaspeko biologoak edo eta zetazioekin espezializauta dauden pertsonak ez direla oso trebean eizan. Orduan normalian, nien naiz eizari trebea eza, baino atz polar segurtasunarekin lan egiten dudanez, oso entrenamendu, zorrotza dakar riflearekin. Orduan normalian nik tirokatu egiten ditut baleak. Baimen osoak dazkagu, ok? Eta ez diegu minik egiten. Azkenik, eta asko lan egin dut animali honekin, nik esateet beti dela la gran joya de la corona, ez? Nere animali favoritoena. Orkak.
Orkak, eta ia animali guztiak, ekotipoetan daude sailkatuta. Ekotipo hau, ikuste zuten bezala, pixkat berdedunak dira, ez? Eta ez dira oso handiak. Habe dira ekotipo B2 orkak. 4 ekotipo desberdin daude, Antartikan, eta habe dira ekotipo B2 gerlax estretxoko, zera Antartikako toki finko batean residente diren orka batzuk. Eta leheno Albertori neon komentatzen, orka hauek oso bereziak dira. Zeren, neguan, tropiko aldean egoten dira, eta diatomez, zera alga berde baten antzerako patina batez kubritzen dira. Horrek esan nahi du, hasieran orkak berdeak dirala. Lehendabiziko aldiz orka berdeak ikusi genitunean ez genuen ez da sinisten. Baina, bai, alga diatomeak izaten dira, eta kendu behar dituzte. Zeren, mina ez, azkenean oso irritantea da beraien azalentzat, eta Antartikara jaisten direnean, diatomea horiek kentzen dituzte bere azaletikan, eta gero baita ere, ikusi genuen, orka residente horiek, ez zituztela fokak eizatzen, baizik eta bakarrik pinguinoak, matriarkala zala, baina hori normala da, ekotipo askotan orkekin, eta batez ere, beraien aleta dortsala arrekin, zenen emeak normalean dakate gut deritzogu diformismo sexuala, zera desberdinak dia tamainan. Arrak, libera da Willy, ez? Free Willy, akate hor aleta dortsal, ez? Bulls, ingeles zezena deritzogu, aleta dortsal handia eta zuzena, emeak txikitxo. Eta hemen, aurkitu genuen, edota, nabarmendu genuen, nola arrak, beti izotzan zehar dabiltzan ez pinguinoak eizatzen eta abar, aleta dortsalak geroz eta txikiagotzen ari dela, gaina abiadura handiarekin. Eta, fizikoki eraldaketa bat egitea urte batetik bestera, nik uste, nahiko interesgarria dela. Zer gertatzen da horkekin? Amenumea dare. Umetxo bat dago, ez? Eta orduan, eske, konportatu behar naiz. Oso inteligentia dira. Eta oso inteligentia dienez, kabroi utxa dira. Eta kontu handiz lanin behar dezu hauekin. Begira, nola begiratzen didan begiarekin. Zuk kontaktua egiten dezunean, begi kontaktua egiten dezunean animali batekin, normalian ez dago inungo interkambiorikan, ez? Baina depredadore batzukin, eta aurkada horietako bat, zuk ikusten dezu nola aztertzen zaitudan, eta zuk ikusten dezu nola pentsatzen nahi den lehenik eta behin janaria zea, eta gero, eta nola aldizut jan. Eta zu zodiak ekin zadenean, ni bakarri baldin banago aldet oso azkar maniobratu, hortikan jun, alde egin, edo eta zehozer egin. Baina ni gidaria naiz. Ni bai turistekin, edo eta zintzalarekin nago. Eta normalian, zentzua dakazeren horregatik ordaintzen didazu, ez da? Zuk ez dakizu interaktuatzen animali horiekin. Hau da guk deritzugu hopping. Olako mugimendu bat ikusten dezunean, normalian, hortikan aldendu inbertzea. Zeren, aztertzen nahi dira. Investigatzen nahi dira. Eta zuk ez dezu animali hau, zu aztertzea. Zeren, benetan oso inteligentia dira. Bakizute, orkak adibidez, beraien artean moteak dazkatela. Beraien klikekin moteak dazkate. Bereizten dituzte izenekin, beraien taldeko kideak. Eta are gehiago, Zelanda berriko irla batzutan, aurkitu zuten ekotipo bat, residente dagoen taldetxo bat, nun heldu bat, zekan, bakizute, buskandan emonola zeon, hor txikitxoa, arraintxoa ez zitzula oso ondo, igeri egin, zenen aleta bat txikitxoagoa zegoen, eta aurkitu zuten ar bat, guztiz heldua, aleta bat atrofiatuarekin. Beraien elikagaia mantak ziren. Mantak harrapatzeko, zu hiru aletak ondo eduki behar dituzu, zen eiza egin behar duzu. Nola zan posible,
olako bitxoat, 20 toneladakoa, 15 urte baino gehiagokoa, bizirik irautea. Bueno, aztertzen eta jarraitzen, ikusi zuten zientzialariek, beste kideak, mantak hartzen zituztela, eta ero, kide hori botatzen ziotela manta, jadanik hilda, bera elikatzeko. Pentsa ezazute, zen olako konexio komplexu izan behar dute, bere janaria kentzeko, eta beste kide bati emateko. Hori animali erreinoan, ez da bat ere normala, nik ez dut inoiz ikusi. Eta bueno, hau ez da adibidez ekotipo B2, hau da B1, B1 orka Antartiko osoan egoten dira, batzutan bakarka, beste batzutan multzo hau handitan, eta normalian hau jate dute. Wedel fokatxoa, oso politak, eta soinu politak eta dituztenak, kangrejera, edo crab eater, baita ere fokak, eta hasi dira, zeren geroz eta foka gutxiago daude toki batzutan, ez dakigu zergatik igual ez dakigu zerikusi, ekologi zerikusi bat, baino toki batzutan ez daude foka ugari asko, eta foka berri bat hasi dira izatzen. Foka leopardoa. Hau beste depredadore bada. Ikuste dezuten bezala, foka leopardoa, pinguinoa jate ditu. Krill baitare, izaki guztiak krill jate dute, hor ikuste dezute hortzetan zenolako filtratzaile hortza azkate, baino baita ere haragia jateko. Eta haragia pinguinoak izaten dira. Izotza, nik beti esan dut, bai, baleak oso politak, pinguinoak irakargarriak, fokak ikusgarriak, baino izotzen gatikan bueltatuko zeate Antartikara behin eta berriro ikaragarria da. Izotz asko ikus dezakezute, begira ze altuera dakaten, pentsazatzute izeberrak 180 urazpian dagola. Begiratu ze tamaina. Eta eguraldi txarra dagonean, pues lan egin behar da, ez? Pues batzutan eguraldi txarrak entzue baita ere bulegora joan behar zate. Baina eguraldi polita dagonean, ba bueno, lana oso erakargarria da. Nola eramaten ditu zientzialariak edota turistak? Ba, olako txalupatxo batean, ez, motortxo bat, edota beste era batera, zodiaken, eta paseoak ematen diet, laginak hartzen ditugu, eta abar, oso ondo pasatzen dugu elkarrekin normalian. Gero, egiten dugun beste gauza bada, adibidez, izotzan ipini itxasuntzia, ez? Pum, apropos egiten dugu. Ez dirudi, baina apropos egiten dugu. Eta egiten dugunean, glaziologoi laguntzeko eta abar, gu baita ere, segurtasun, neurriak hartu behar ditugu, zen ikusten dezuten bezala, batzutan nahiko arriskutsua izatena. Baina berriro, izotza baldin bazaizu gustatzen, mendizale ezaten baldin bazea, eta badakizu zelan mota egiten dezun, primeran pasatzezu. Urazpian, hau, 3 aurpegi hauek, bete dira urperaketa egin baino lehen. Zeren gero oso desberdinak izaten dira. Hau da, Antartika. Hau da, hau naiz ni, ezin ditut nabarmendu, ezin ditut sentiarazi behatza, beraz ja hilda da ere, eta ikuste zuten bezala, ur dago gehatzen zaigun azal gutxia. Baina, normalian ura -1 gradutara dago, eta algaz beteta dago, argazki asko atatzen ditugu, kelp baita ere, beste makroalga egoten da, eta, txorakeri galantak ite ditugu, zeren oso hotza dago. -1 gradutara, normalian zuk hipotermia edukiko zenuke, 3 minututan edo. Eta gu normalian 45 ordubete minutu igarotzen dugu. Zenolako izakiak ikusti ditzakegu, adibidez, hau da sunstar deritzogu, ez? Eguzki estrella. Hau, 50 tentakulu baino gehiago izan lehike, eta alako tamaina izan lehike, kasu handienetarikoenan. Zergatik, zeren ur polarretan, dakagu gigantismo polarra. Animaliak oso handia dira, handiegia dira. Txikitxoak, ikuste dituzun animali txikitxoak hemen, olakoak izaten dira han.
Eta beraz, aztertu egin behar ditugu, batzutan adibidez, Artikoan egon gera, Groenlandian, hor iparraldean egon gera arrain txikitxoak aztertzen, zeren dirudienez, propietate antikoagulante oso potentea dazkate. Eta sektore farmakologikoa oso interesatuta dago, medikamentuak eta edatzeko. Balezurrak asko, bai Groenlandian, bai Antartikan, zeren balezaleak askotan egon dian, eta ikuste zuten bezala, hemen, ura, -1 gradutara dago. Ez ez gezurrikan esaten. Jakin behar dezute, ura, itxaspeko ura, izozten dela -1,8 gradutara. Beraz, hor gaude, justo, borderliner. Eta, hau, pasakoet. Hau da, gure azkenetariko bideo bat, non, beti ipini behar dugu, nik lagin batzuk hartu behar nituen. Historio, alga batzun laginak hartu behar nituen. Eta hau da nire kidea, Gail, esaten ez, baina eskeku pale pare batzu dazkaguan. Eta nik esan nuen, baina ni lan egin behar dut. Orduan, joan nintzen ara, eta ikusi nituen lehendabiziko pingüinoak, oso politak, baina ni lan egin behar nuen, eta ez ziaten usten, ez, grabatzen. Hau da GoProa, bestea, beti buruan edukitzen dugu bat segurtasunez, zer gertatzen bali da, jakin dugu zer gertatu den, eta hau da nik begiratzen dudan historioekin. Eta bat-batian, jubartak edo jorobadak hurbiltzen hasi zian. Eta bat ikus dezakezu, bigarrena, baina eske bat-batian hirugarren bat etortzen da, eta kume bat baitare etorri zan. Eta hor ja, gauza ez da hain divertigarria. Zeren baleak naiz eta 25 metroko luzeera izan, oso konstientea dira bere tamainaz. Oso konstienteak. Ez dute zer ingo. Baina juvenilak, kumeak, urte bete batean, tamaino osoa ez behar dute. Eta hain diken ez dira konstienteak, handiegia dira. Eta beraz, hau da kumea, ikuste dezute, nire GoProarekin gertu dagoen, eta nire hon atzerak ajuten, esan ez, me badan una hostia, zeren kuriosidade asko zekan, baino, karo, kontu handiz ibili behar zea, zeren ez dira konstiente. Zu izan behar zea, nun konturatzen zean juvenila bat dala, ez dala konstiente bere tamainaz, eta beraz, zu alden din behar zea denbora guztian. Baina, azken finean, zorionez, ikuste zuten bezala, dana ondo juntzan, baleak ikusi ninduten, kuriosidadez begiratu ninduten eta abar, hau da bestea txikitxoa berri ze, ikuste zuten bezala, asko hurbiltzen da. Nire hon ez dakit ez da, noa begiratzen. Eta oso interesgarria da bideo hau, zeren, oain juningo da, eta zuk ikusi dezakezu nola aletarekin, bideoan ez da nabaritzen, baina hain potentea da, nun nahi atzeraka botazian, bakarrik mugimenduarekin. Eta, joan ginean, pingüinoa jarraitzen, eta abar, oso polita, baina jarraitu behar denez. Hau da, urperaketako sistema, ez da ezer arrarorikan, bakarrik, berezitasun bakarra da, ni piztinatxo bat dakadala. Eta marinela badakite, Maritxu, uretatik anateatzen denean, jakuzira joan behar dela. Ura oso epeldao, eta han sartzen naiz, ordu bete, edo ordu erdi, edo depende, bizitzara bueltatzen naizenean, hortik anateatzen naiz, badakite. Oso ondo dago, zeren konpainiari eskatu genion, eta konpainia baiesko emantzun, eta hor dakagu gure igerilekutxo polita. Eta bukatzeko, 10 minutu gehiago, jazta, libre hongo zeate. Artikoa. Artikoa ze gertatzen da. Artikoa, lehenik eta behin, Groenlandian eta Kanadan eta Errusian alde hortatikan natiboak daude, inuit daude hor. Lehen da biziko desberdintasuna, Antartikarekin. Bigarren desberdintasuna, Antartika babestuta dago Tratado Antartikoan. Tratado Antartikoa, 1951 urtean sinatu zen. Oain dela, aspaldi.
Stalin bizirik zeon. Eta, bai. Eta Artikoa berriz ez da tratadurikan. Artikoa ez bakarrik Europa, baizik eta Errusia, Kanada eta Estatu Batuetako toki txikitxoa daka. Eta gaur egun badakigu, interes asko daudela. Ez dut geopolitikari buruz hitz egingo, ez gaur, adibidez. Baina Artikoan, izotza dago, kondizioak berdin-berdinaria, naiz eta udaran jun olako paisajea azkazu, mendi asko daude, adibidez, mendi gehiago, itxasadarrak, oso polita da. Baina izotza ugaria da. Eta hor dakagu, makrofauna desberdina. Morsak, adibidez, oso arriskutsua dira. Baina, segurtasun neurriekin eta abar, ondo tratatu ditzazkezu. Ez zait bat ere gustatzen morsekin lanitea, zeren oso agresiboa dira. Orduan, ez gea oso lagunak, baina zorionez, bitan bakarrik tokatu zait beraiekin tratatzea, beraz, ondo. Hau da, ezakit zergatik, baina, el Pafin edo frailezioa, jende guztia, hau da Atlantikoa, Pazifikora juten baldin bazea beste desberdina dago, oso polita, hemen dagate olako tipo betile horiska, oso polita, Pazifikoana. Zertakazu, baita ere, olako renoak, hau da, Svalbarrekoa, arraza propioa, irla horietarikoa, Svalbar, Norvegiako hor iparraldean dauna, belugak, ez bakarri belugak, narbalak, bale urdinak, bale urdin konzentrazioan dienetarikoa, Artikoan dago, eta gero, Groenlandiako jaskiak, eta askotan, jaskiekin ibiltzen dugu, batez ere, espedizio luzeak egiten ditugunean, nondik norakoak eta abar, ez turistekin, zientzialariekin bakarrik, kasu honetan, jaskiak erabiltzen ditugu, zeren nahiko segurua dira. Baina Artikoan, esan dudan bezala, desberdintasun handi bat dago. Eta laguntxo hau. Eta zu, egon zaitezke, latitude 80, norte, iparra, eta hau ikusi dezakezu, eta esan dezakezu, bale, hemen, dana ondo, ez dago ezer, edota hemen. Begiro, hau da uste, 82, ipar. Hemen ez dago, ezerrez. Eta aztentziak atalejoekin, eta zeretezu, itxasontzia hemen ipiniko deu, zeren izotz kondizioak nahiko estu edia, eta jungo gea, adibidez, glaziologoekin edota izotz espezialistekin laginak hartzea, ikusteko zenbat CO2 edota oksigeno egontzan harrapatuta ezaki zenbat urtez. Eta bapatean, el kolega. Y el kolega tiene hambre. Eta kuriosoa dira. Eta hartzak, ez bakarri polarra, baino hartza, plantigradoak dira. Eta zer esan dute plantigradoa dela? Esan dute, urperaketa, igeri, eskalada, salto, korrika, ibili, ezintzea hartz batetik eskapatu. Eta hori olakoa da. Kasu honetan, hartzak, gozea dakate, zeren beraiek hibernatzen dute, eta udara da. Karo, lo daudenian oso polita dira. Zuk adibidez, argazki hauek ikuste dituzu, besartatu nahi ezu, zen behitu ze potxoko. Baina esnatzen danean hola begiratzen zaitu. Eta asko hurbiltzen baldin batzea, tipoa uretan zeon. Eta begira ze begira da. Horka bezala, begirada berdina da. Uste dut janaria izan zehala, uste dut aldizu dela jan, oraindik ez dakit nola, baina pentsatzen nago nola. Eta, klaro, momentu horietan, bideoan ikuste duzun bezala, hau ez da bideo on bat, eta propos ipinet, zeren kalitatea txarra da, ni neon egiten pixkat eskautin, riflearekin, eta aurkitu non. Eta ordu neon grabatzen azkar, riflea montatzen eta dana, abixatzen hartza aurkitu nula, eta ikuste duzun bezala, nola pasatzen duen dana, eta abar, eta nola ateatzen duen mingaina denbora osoan. Sentiarazten du mingainekin, usaintzen ari da. Zuk hartz bat ikusten dezunean, horrek esan nahi du hartzak guztiz ikusi zaitula, igual ordu erdi baino leno.
Hori kontuan eduki behar duzu. Zu jakin behar duzu nola erreakzionatzen duen eta horren arabera nola jokatu. Eta zoritxarrez, nik beti esaten dut, ez dut inoiz atz bati tiro egin, eta esperoet inoiz ez egitea. Eta gure konpainian ez dugu inoiz tirogatu hartz polar bat. Horrek ez du esan nahi, prestatuta gaudenik, ondo tirokatzeko behar baldin badugu. Baina tiro bat botatzeko hartz bati, horrek esan nahi du, gure filosofian, akats larri asko egin ditugula. Bai eskauta eginez, ikusten zenolako konditzioak dauden, bai itxasontzitikan prismatikoekin eta abar, bai zenolako gauzak ikusten ditugun azken finean, guk izan bergia eiztariak ez eizatzeko, baizik eta aurkitzeko eta hortikan urruntzeko. Zer ikuste dezuten bezala, nik urperak eta egiten dut baita ere Groenlandian eta Artikoan. Hauek lagin batzuk izaten dira, hau da adibidez el Sea Angel, leno Albertori izaten nion, zenolako, kreaturak aurkitzen ditugun, eta baita ere mikroplastikoak eta makroplastiko handia aurkitzen ditugun, eta pentsatu behar dezute, urperaketa egiten degunean, hartzak baita ere uretan daudela, eta igerekita egiten dutela. Nola defendatzen geha? Saldu dizuet, pistola, riflea, kalibre 36,5 eta 39, eko 39 ondo nago, eta hola egoten geha, orduro, nekatzen garenean, guk badakigu ja oso ondo kontrolatuta gaude, eta 25 minuturo aldatzen geha, zeren begiak nekatzen dira. Eta hartza, egon daiteke siesta botatzen, arroka batzut atzian, eta bat-batian, zuk beste nun baitea begiratzen dezunean, hartza esnatu inda. Eta hartza esnatzen baldin bada, eta usantzen baldin badigaitu, usandiko gaitula. Eta etortzen baldin bada, nire akatsa izan da. Zer nik ikusi behar nun, lehenuo. Eta ebakuazioak egiten ditugu oso azkar, oso ondo entrenatuta gaude. Zenolako historiak egite ditugu? Behitu hau Artikoa da. Hor dazkazu pertsona batzuk, izotzan eta abar, laginak hartzen, CO2 eta oksigenoa analizatzeko eta abar, eta, bat-batian, hor daude. Hauek adibidez, nahiko zarrak zian, orduan nik baiezkoa eman nun, eta, desembarkatu denun, eta zentzialariak, eta turista, baita ere, paseotxo bat ematera atea zian, eta adana oso ondo, zereni, pospozik, riflearekin, posatzen, de postureo, baino beti, begi askorekin, radioarekin, irratiarekin eta barrekin, beti vigilatzen depredadore hau. Eta azken finean, zer da esploratzaile bat izatea poloetan? Da, gauza desberdin asko egitea, aldi berean, eta saiatzea, ahalik eta oberen azaltzea ze toki miresgarri, baino aldi berean fragil eta ahulean gauden. Zeren maitatu behar dugu eta maitatzen baldin badugu babestuko dugu. Nik itzaldi hau egiten dut, eta zuek adibidez argazkiak ikuste dituzute eta esaten zute, bai, oso polita, babestu behar dugu. Baina gero, eta nilen da izikoa, gero etxera jongo zeate, edo pote batzuk hartzea, baina zuek nirekin etortzen baldin bazeate, eta 15 egun igarotzen baldin ez dute, eta ikusten baldin ez dute, zenbat lan iten dugun toki hori babesteko, ordun txipalatuko ez dute, eta gauza inbertsioak adibidez, krill babesteko, edo eta beste fracking, edo eta beste inbertsioak egiteko, kanbio globalarekin zenolako desberdintasunak dauden, zen jende asko hendekan sinisten du, beroketa globala ez dela existitzen. Eta zorionez, turismo sosteniblearekin gauza horiek aldatzen dihoaz, Eta, espero dut, gustatzea nire bizimodua, eta galdera pare batzuk erantzun ditazket. Mila esker. Pentsatzen nuen, hasieran ez dut ezan, pentsatzen nuenako zuk esango zenula, eta, zea historia eta arkeologian lizentziatua, Kalerriko Unibertsitatean, eta zea
urpekaria eta zea Bai. itxas kapitaina ere bai, ezta? Bai, pentsatzen unzuk esango. Bueno, zer zen. azken finean definizioiek ez naute definitzen. Ni Maria naiz eta hau da egiten dudan lana. Oie papertxoa dira, nire, bai, ezta? Bai. Oso, normalean asko joera dagoelako persona baten kurrikuluna asko puztutzeko eta zuk zure esperientzia kontatu dituzu. Bueno, jendeari mikrofonoa pasa behar diogu orain, ez? Ni galdera bandeukan zuretzako, zu urpeko lanetan espezialista zea. Jendearen artean esaten da bat oso berritxua danean, este no calla ni debajo del agua, ez? Eurazpian ez da isiltzen. Zuek nola komunikatzen zeate Eurazpian zaudenean, zuen arriskua, zuen aurkikuntza, zuen beldurrak, emozioak, nola komunikatzen zeate Eurazpian? Bale, konpaini honetan, adibidez, urperatzaile polarra izateko, ez da bat ere erraza sartzia. Etzea bakarrik urperak eta polar bat izan lehenuo, baizik eta zure kideekin oso ondo eraman behar zera. Eta oso ondo da anai arreba bezala. Zeren guk beti binaka, guten geha, segurtasunez, bai hemen eta bai tropikoetan, baina segurtasunez, batez ere izotzak, izeberrak, depredadoreak daudenez eta abar, bata egoten da kamerarekin, edota lanian, eta bestia bakarrik segurtasunez dago. Normalean ni nago kamerarekin edota lehendabiziko lana egiten, eta gero dakat nerekidea, bera begiratzen bakarrik. Nahiko aspergarria da, baino oso garrantzitsua da, zeren zu pentsazazu ni nago lagin batzuk ateatzen, edota argazkiak ateatzen, edota, nindere historiorara nago. Eta egoerak aldatzen dira. Oso azkar aldatzen dira egoerak. Edo bapatian, hartz polar bat etortzen da. Eta gu dakagu sistema, segurtasun sistema bat, ez? Ez zodiaken gidari bat dakagu, gidaria betek gure burbujak ikusten ditu, eta metalezko barra batekin hasten da jotzen, eta abar. Baina bai, ez dakagu mikrofonorikan, sistema horiek ez dia ondo erabiltzen ur polarretan, ez daude eginak hainbeste hotzarako, orduan ez dia oso erabilgarriak, tradizionala, ondo eramaten zea, eta begiradekin eta abar, ja badakizu. Alberto, hor. Galdera bat. Lehenengo, daukaztu junbardezu bidei batea, eta enbestaldiz ikusizun paisaioi zein aukuratuko zenuke. Zein da impresionantegoa, Antarktika edo Antartida? Edo biak. Pues depende. Depende eguna, depende ze nekatua nagoen, depende ze ondo indudan lo, depende hasieran nagoen edo enbarkearen bukaeran, adibidez, enbarkearen bukaera ez zait batera xola ez pinguinoak, ez izotza ez ezer, ia etxeak junaet, baina ez zindet konparatu oso desberdina dira. Zuretzat ez dakit, izango zen, zein maite ez zu gehiago, lehen da iziko mea edo bigarrena? Desberdina dira. Bueno. Kaixo. Kaixo. Nola hasi zinen hontan? Jo. Ez dakit oso ondo. Egia da. Ni historian eta arkeologian lizentzatu nintzen Gasteizen, eta aldi berean, karrera bukatzen nunean, hasi nintzen, gitarien urperatzaile profesionala bihurtu nintzen. Zen, historialari bezala, bakitzute ez dagoela lanpostuan erikan. Orduan betxatu izangoen, plan B. Eta aldi berean, hasi nintzen asko nabigatzen, belaontzietan eta abar, eta esan nuen, karrera bukatzen duanean, eta han deskubritu nuen itxaspeko arkeologia, espezializatu nintzen itxaspeko arkeologian, eta masterra hasi nintzenean, aldi berean, Pasaian, matrikulatu nintzen goi mailako patroia izateko. Ez, eta esan nuen, baina nik esaten nuen, udaran eta abar, zehose irabazteko. Naiz iritsiko. Ez dago lanpusturikan historialari ezala. Eta ezakit, igual akaso mentalidade horregatikan edo, baino
beti izan dut lana itxaspeko arkeologo bezala, akaso zeren itxasoan profesionala nintzalako baitare, akaso bikaina nintzalako, ez dakit. Baina geroz eta gehiago hasi nintzen nabigatzen, itxasoak gurutzatzen, eta gero belaontzi batean, orain dela 8-9 bat urte, guztik burua joan zitzaidan, eta Malvinaseraino iritsi nintzen. Eta han, ezagutu nituen espedizio, gidare pare batzuk, eta esan zidaten, eske Antartira jungo gera. Animatuko zinean? Zeren justo, hor beste gida bat etorri behartzen, eta ezin zan juen, eta ni hor neon, eta esan nuen, eta holako lana nolakoa da? Un poco rock and roll, gustatzen zu rock and rolla? Hola esan zidaten, rock and rolla gustatzen zaizu? Eta ni, pues bai, eta mendiak, mendizaleatzea, edo eta ni, bai, Euskal Herrian mendi politia azkagu, eta altua Pirineotan baita ere eskiatzen, eta bale, pues hola. Eta hortikan ja, enamoratu nintzen, eta esan, de aquí no me sacan ni Dios. Eta gero kurtso askoak eginez, eta ikusten, eta baina bai, pues hola, kasualidadez. Bai. Maria, zenbat kostatzen da turista bat izatea zurekin? Zenbat kostatzen hon? Poizoakit. Botakoet, baina... 10.000, 15.000, 20.000? Zenbat egun? Pues nik uste, 20.000 izango diala, gudakagu bidai luze bat, 20 piko egunekoa, eta egiten dugu Ushuaia, Malvinas, South Georgia, pinguino erregea daren tokian, eta Antartika, gauzoi guztiak, 21 eguneko bidai bat da, oso luzea, eta gauza asko ikusten dian, ikusten 20.000ko bidaiako je diala, eta gero astebetekoak dazkagu baitare. Eta gero dazkagu espedizio handiak, bereziak, deitzen dira de autor, nun zientzialari asko etortzen dira, adibidez Ross itxasora junginean, ez da pentsatu nahi zenbak osatuko zuen hori, zerenan 45 egun egon ginen. Karo, ez dut pentsazazu, Zeelanda berritik izotzaraino, ez Ross itxasoa baizik, eta jalen da bizik izotzaraino, 6 egunez egon behar geha, bakarrik itxasoa gurutzatzen. Hombre, zutzat, egaztiz betez, izango zen paradisua. Albatros guztiak ikusi genituen. Petrelak, Prions, dana. Gertatzetan ez duket hori da problema. Ni ez da horregatik lan egiten dezen, ezingo nuke inoz ordandu. Horregatik. Claro. Bai. Kaixo, Maria. Kaixo. Aipatu duzu, 19. mendean, 20. mendean esploratzaileak gizonak ziela. Bai. Ikusi zaitugu zuri horre lanian. Zenbat emakume dauzkezu lankide, nola dago gaur egun, emakume gidari, zientzialari? Konpainia honetan, asko inbertitzen da emakumeak kontratatzeko. Eta nik esango nuke, gida bezala emakumeak gehiago gehala. Emakumeak gehiago gehala, eta badakagu 4 itxasontzi azkagu, eta hori etadiko bat, kapitain bat, emakumea da, Heidi, Suediakoa, ikaragarria, ofizialak baita ere azkagu, makinistako haindikan ez, baino asko lan egiten da, gender equality hori, estatu batuetan, eta nik uste ja emakumeen kasua ondo dagola, aukerak izango dira, ez baldin ez duten nahi hortan lan egin, zure iritzia da, baina aukera badaukazu. Nik uste atal hori pasadegula, orain jolastu behar dute estatu batuetan arraza inklusiboarekin. Zeren ez daude latino asko, eta ez dut inoiz ikusi beltzaran bat. Orduan nik uste alde hortatikan lan asko dagoela egiteko, baina nik hemen Euskal Herrian nire mobida azkat. Eta beraiek estatu batuetan, batez ere gaur egun beraien mobida azkate. Maria, beste galdare bat, eta nun egoten zate? Antartikoan egoten zatenen beti zuen etxea esan genuke itxasontzio izaten da? Bai, normalian zu baimen zehatz mehatz batzuk eduki behar dituzu, eta azaldu oso argi da garbi kanpin egiten baldin baduzu.
aukera badago, eta batzutan egiten dugu, baina bakarrik zientzialariekin edo eta gauza oso komplexu bat eta berezi bat egin behar dalako. Zergatik, zeren zorionez, Antartikan hiato dago, dala tur operadoreen organizazio internazionala. Eta hor, zertarako da, hori baisikamente, 82an eta abar edatu zen, eta da justo, itxasontzi guztiak ondo antolatzeko, ekosistema ez saturatzeko, eta horrek esan nahi du, arau pila dazkagula. Nik urtero, ezakit zenbait esamin, urtero, atera behar ditut, denboraldi hasi baino lehen, legedi guztiak jakiteko. Eta guztiak jakin behar ditut. Horietariko bat da, adibidez, gauean, zuk jende guztia atera behar dezula Antartikatik eta itxasontzira erakarri berriz, gaueko 9:00. Eta ezin dezakezu, uste dut, goizeko 6 arte inor atera itxasontzitik. Hau da, fauna guztia, lasaitzeko, eta beraien orduak edukitzeko. Ez lo egiteko, zeren pentsa ezazute, Antartikan ez dagoela gaurikan udaran. Baina da, deritzogu, buffer, ez? Hor, beraien tokia edukitzeko. Horregatik ez dugu kanpamenduak egiten, eta ez geha hortikan juten, ilegala dalako, kasu horietan. Esan nahi nuna zen, zientzialari asko daude, aurrekoan etorri izalako beste izlari bat, eta denak ikerlari guztiak itxasontzietan egoten dira, edo... Baseak dazkate. Hoi esan nahi nun. Base zientifikoak beraien legedia dazkate, beraien historia dazkate, eta abar, eta abar. Bai. Bai, gu jungetezke basetara, baimenak eskatu behar ditugu, baina normalian basetako jendia asko posten da, batez ere urtero dauden zientzialaria. Normalian zientzialari baseak Antartikan udaran bakarrik egoten dira. Horren zientzialaria, hiru hilabete egoten baldin bazea bakarrik, etzea oso interesatuta beste pertsonekin sozialitzatzeko, ezta? Baina urte osoa eramaten baldin badezu, eta negua pasatzen baldin badezu bakarrikan beste 8 pertsonekin, oso pozik egoten dira, eta beti galdetzute, eta ardo botilaren bat egiko ez dute, edo eta ezakit, edo eta barazkiak, eta bai. Zenengo galdera, base horiek zer dira? Nazio konkretu batekoak edo baseak nola daude katalogatuta? Naziokoa dira. Bai, nazio desberdinekoak dira, eta zuk baimen desberdinak bete behar dituzu base horiek bizitatzeko, edota hurbiltzeko. Ez dago zabera, adibidez guteko, hor dagoen adibidez base ospetsuenetarikoa Bernatzki da. Bernatzki base ukraniana da. Eta, eske ukraniana diala bestia. Eta begia da, oain dela 25 urte, base hortan, behar zuten, zeozer handitu, basea zen oso txikia geratu zen. Orduan, material guztiak ekarri zituzten. Eta hor, urte osoan egoten dira zientzialariak, uste 15 bat diala. Eta, bozkaketa egin zuten. Esan zuten, beste almazen bat eraiki dezakegu, eta, behin-behineko tokia eduki dezakegu gure ikerkuntzak egiteko, edo, beste batek esan du, edo, taberna bat egin dezakegu. Taberna bat egin dezakegu. Eta imaginatu non dagoen, Antartikan dagoen taberna bakarra. Bernatzki basean. Eta ez dakit nola, eta ez dut ez da jakin nahi nola, baino beraien vodka egiten dute. Eta oso txarra dago, baino behin ezkero probatu behar duzu, ez da? Antartikako vodka bakarra, bai. Orduan bai, zientzialariak eta beraien baseak hori beste hitzaldi osoa da. Osea, ez daude, bueno. Eta nola begiratzea dituzten emakumeak, etortzen direnean, en plan de, bai. Maria, galdera bat, Antartikoari buruz hitz egin dezu. Kuriosidade badaukat, galdera badaukat. Tropiko aldean adibidez, itxas arkeologian aritzezea, itxasontzi bat aspaldian urperatu zen, pezio, edo ez dakit nola ditzen zaio. Pezioa. Bai, eta odon, han dagoena zeinena da. Garai batean Holandako ontzi bat urperatu bazan Holandakoa, Venezuela ondoan urperatu balimazan Venezuelakoa, edo zuk topatu badezu,
zure herrialde. Uste nahiago dela erantzun, Bale. zen olako erlazioa dazkadan Estatu Batuetako konpainia batekin Groenlandian lan iten, hori erantzun baino. Ez oso komplexoa da. Legedi desberdin asko dago. Pentsatzen dakazula, 12.000 dago edo ez. Gero dakazu, zona esklusibo ekonomikoa. Beste 150.000. Orduan dakazu, legedi nazionala, eta gero legedi internazionala, eta gero zer legedi mota dakazun nazio horren esan dezakegu zenolako historikoki eta patrimoniarekin eta abar zenolako legedia dakaten eta aldi berean zenolako legedia dakaten itsasontzi ondoratuekin itsasontziaren banderako nazioarekin. Zeren adibidez, ni badakit Espainian, Espainiako pabelloia zakaten itsasontziak 100 urte pasa ondoren ez dala hilerri militar bat. Ez daka definizio eta katalogazio hori. Baina, Inglaterran, katalogazio hori ipso facto daka eta ez da inoiz estingintzen, ez du importa. Beraz, beti izango da hilerri militar bat. Eta horri katalogazio berezi bat daka. Kristo, Dios bendito. Ez zea hortan sartu nahi benetan. Mila esker. Gauza bat, baino lehen, bihar 7 ditan izango da. Arnaitz Fernandez etorriko da justu, eta esan zidan hori jartzeko hitzaldia 7 ditan. Vale. Asko.